Zuzara? Izaro, Izaro, zein da zure ametsa? bi masaje nire aitarentzat eta nire amarentzat. Zergatik behar dute zure gurasoek masaje bat? Egiten dute lan asko eta saiatzen diren niri zaintzen. Nekatuta ikuste dituzu? Bai, ergatik egiten dute lan asko eta badute bizkarra gaizki. Gurasoak nola daude, zuk nola ikuste dituzu? Eta nire aita beti dago etxo polvo. Etxo polvo. Lan asko egite dute orduan gurasoek. Nire ez dut gehiegi. Zer nolako masajea imaginatzen duzu? Gorpuz guztikoa. Guztia. Eta oso fuertea edo zer? Lasaia, Lasaia? bai, Aurpegian bai? bai, Asko maite dituzu gurasoak? bai, Bai. Masajeakin orduan gurasoak pozik, eta zu ere bai? bai. Zergatik? Gustatzen zein nire ema eta nire aita errelajatuak ikustera. Eta disfrutatzen. Bai. Eratsunen nago, Izaroren herrian. Laster etorriko da amarekin eskolara joateko autobusa hartzeko. Bitartean, gustura nabil palan. Kaixo, Izaro? Kaixo? Zer moduz? Ongitatu. Korrenten zara nirekin? Bai. Bai? Nahi zu palara jolastu? Ez, ni hor naiz eskolara. Animatu, venga, ba. Itxoingo zaitu. Hartu, venga. Dori. Eskerrik asko, aspergarria da, hemen bakarrik jokatzen egotea. Hala, ata azuk. Sakea zurea. Ibiltzen zara asko, frontoi honetan? Oi! Izaro, jakin nahi duzu benetan zergatik etorri naizen? Ba, zure ametsa aukeratua izan dela esateko. Bai! Aukeratu dugu zure ametsa. Sorpresa! Orain amets bat bete behar dugu. Uste dut autobusa zu gabe joango dela. Vale. Etzoaz dela? Etzoaz. Autobusa badua zu gabe. Arakitu duten nire ametsa. Zerabizeko. Gurekin gelituko da. Ez doa eskolara. Oso nari nago, baino poz. Olatz, zuretzat eta senarrarentzat eskatu du ametsa Izarok. Bai. Harrituta? Bai. Bai, esan bai. Ez ginen espero. Izaroren burura etorri zen lehenengo gauza, gurasoak. Bai. Horrek besarka da potolo bat merezi du, Ze, lan asko egite dute gurasoek? Bai. Egia da oso lanpetuta gaudela, baina saiatzen gara denbora ateratzen aldugunean, baina beti ezin da. Zertan egiten du lan, Iñakik? Okina. Okina. Eta zuko latz, zertan egiten duzu lan? Sukaldarian ez. Hori ere gogorra, Bai, esklabua. bai, pixkat. Tokatzen zaizu zuri amaren zain egotea gaueko ordu txikik arte? Batzutan da. Baina batzutan. Bai. Bai? Egoten zara esna ama etorri arte? Bai. Bueno, ba orain, lan alde batera utzi, Bai. eta egin behar duguna da, erlajatu. Osongi? Izaroren ametsa betetzera goaz. Bai? Bai. Oso politxe, oso detaile politxe, gugan pentsatzea. Orain aitari eman behar diogu berria. Eixo, egunon. Egunon. Zer moduz? Ogi. Zuretzat, mezu bat daukat. Eta hau ere, Iñaki, zure ogia bezalaxe, egin berria da. Betxo. Zuzara? Izaro. Izaro, zein da zure ametsa? Bi masaje nire aitarentzat eta nire amarentzat. Zergatik egiten dute lan asko eta badute bizkarra... Eta beti dago etxo polvo. Ez zen esan, abintzenik? Etxo polvo. Hala, gondo nintzen duen baten ez dakit. Alabaren ametsa betetzeko prest orduan? Bai, hala beharko. Bazen orduan. Hementxe hasten da, zuen abentura. Eixo! Bai, Zaro. Zer, Izaro, ametsa dituzu gurasoak, zure ametsa betetzeko prest. Bai. Izaro, gurasoekin joan behar du nik, esku honetan gelditzen dira, eta zu hemen, gero bueltan kontatuko dizuten nola joan den.
Bikote furgonetara. Bale, ba. Esan agur gurasoei, Arte! Gero arte. Oso hartuta. Ez nun espero. Bagoa zeratxundik. Nora jakin nahi, ea ba nora eramaten gaituen furgonetak. Agorretan mi pasa. Listo, bikote. Iritsi gara. Badakizuen on gauden? Bai. Baskulinari Center. Sukaldarien eskola. Bai. Iñaki, zu okina, Bai. eta zu olat, sukaldaria. Bai. Hemen zer egiten den ikustea gustatuko zaizuela pentsatu dugu. Bai. Bai. Sukaldean gaude. Gaurko bazkariak prestatzen dabiltza fin lanean. Hau itxura. Zuek ez zareta inbeste ibiltzen? Ez. Hiruzpalau eta nahikoa, bai. Zuenak badauka dantzarik? Ez dute zer ikusirik. Zuek tradizionalagoak? Bai. Bai. Salsan sartzeko gogoa. Bai. Probatzeko gehiago. Begira zerrekarri dizudan. Joe. Probatzera bai, ikera ez. Kendu hori. Vale. Amantala alde batean utziko dugu. Oso ongi. Izarok argi esan digu. Gurasoak erlajatuta ikusi nahi ditut. Beraz, kozinatzea ez da tokatuko, hobia egite ere ez da tokatuko, eta zer tokatuko da? Ba, mai baten inguruan, ondo jatea. Vale. Bai? Bai. Bai. Listo, bikote. Orain bai, mai honen inguruan, Izarok nahi zuen bezala, erlajatu eta gozatu. Bai? Ni esker. Honegin. Vale, eskerrik asko, aio. Bazkaldu dezatela goxo-goxo. Agian ametsa hemen bukatuko dela uste dute, baina oso oker daude. Oso goxoa, gauze berri asko eta ikusgarrie, bai. Eta eguna nola ijoa? Lasai. Lasaia. Lasaia. Izarok nahi zuen moduan. Hoi da, Zuek zer nahiago duzue? Hondartza edo mendia? mendia. Handia. Mendia? Bai. Ba, furgonetara. Hau ez da hemen bukatu. Bai, ama. Ongi, oso ongi dijoa egune, bai. Zuek mendia eskatu, eta guk mendira ekarri. Oso ongi. Igeldora. Behingoagatik, Izaroren ametsa betetzera etorri gara. Zer eskatu du Izarok? Masaje bat. Masaje bana. Zuek ondo erlajatzeko? Bai. Ba, hementxe izango da. Vale. Segi barrura, eta gozatu. Eskerrik asko. Agur, bikote. Arte. Honekin bai betetzen dela Izaroren ametsa ezin hobeto. Hor daude, ezin hobeto, lasai, goxo. Bihar berriz ere okindegian eta sukaldean aritzeko indarrak berrituta. Ondo merezia zuten. Eso, zer modu zaudete? Ongi, oso Kaixo, Izaro. ongi. Masajartu duzute? Bai, oantxo guaz masaje hartzea. Ba, badakizute, etorri relajatuak, bale? Bai, seguro baiet. Ondo pasa, aio. Eskerrik asko, muxu bat. Zer moduz, bikote? Ongi, oso ongi. Relajatuta? Bai, Bai, Izarok nahi zuen moduan? bai, Lan kontuak ahaztuta? bai, Bista ederrak dituzue hemen, bai, Ne honek, nik uste, argazkia merezi duela. Dotorez, zabete, Ba, masaje izan du da oso ona. Ez du sekuloko masaje hartu. Ez dakit. Ongi. Jo, bai, Zaro, ikaragarri izan da, eta mi esker bihotzez.